Arratsaldeon guztioi, eta, bueno, ideia zen, nola reala azten dan, Europako girarekin, esan dezakegu, Europako partidukin azten dela, eta, bueno, pentsatzen nuen egartzea bai Twitcheko kanalera eta baita bueno, YouTubera ere igokoet, bideoa pixkat editatuagoengoet, motzagoa eta. Baina, beno, ideia da aitea, hegaldia realak egingo duena. Kasu honetan, Donostiako aeroportutik aterako gea, lehengo geldialdia Europan zehar Eindhoven da. Eindhoveneko aeroportuan aterrizatuko diala bastante seguru nago. Ez dakidana Donostitik aterako dian, edo askotan bezala noaindik aterako dian, edo baitare badakite zaletuak hegaldian zeatik, Gazteiztik doazela, Forondati doazela Eindhovenera, txarter hegaldi batean, beraz, ez dakit realak esaktuki nondik aterako dan, gu suposatuko dut Donostitik ateratzen dela, eta bueno, hegazkina ikusten nahi izaatena, ez? Fondoan, hegazkin berri bat kanalera, uste ez detela ekarri oraindik. Normalean realak hegaldi pribatuak egiten ditunean horrelako hegazkin batetan egiten ditu, ikusiko dugu. Bueno, hegazkin hau Bombardierren, bueno, Mitsubishi Bombardierren CRJ 700 da. Bueno, ez dut zango jet pribatua dela, ez da jet pribatua eta. Baina, bueno, bidaiarien hegazkin bada, zen daitekena pasajeruna. Eta, bueno, Airbusan antzerakoa da, ez tamainuz, baizik eta bestela operazio aldetik antzerakoa da. Konplexuagoa da sistemen arabera, ikusiko zute gero bastantez gauza gehiago egin behar diela hegazkin hau airean emateko. Eta bueno, orain ruta erakutziko dizuet, baina, bueno, pixat ikusten nahi nuen Donostiko aeroportua. Mod baten bitartez, bueno, mod bat da, Donostiko aeroportua, norbaitek egin hauka, debalde dago. Gogoratzen manaiz YouTubeen jarriko esteka norbaitek deskargatzea nahi bau. Debaldekoa da eta. Hegazkin hau ez da debaldekoa, hegazkin hau ordaineko addon bat da. Eta, bueno, pixat ikusiko dugu, bueno, eskaera jetxita daukat orain, igotzeko barrura. Bombardier CRJ. Eta, bueno, kortina dago, baina suposatzen du pasatzen gehala. Eta ez dakit ametxe eseritzen geha. Eguraldia erreala jarri dut, eguraldi erreala izateko. Kamera jarriko dut motelagoz, rotation speed, eta hau ere motelago. Vale. Orduan, rotation speed igo behar dut oso lento jarret eta. Eguraldi erreala jarri, baina ez dakit benetan eguraldi hau dago, nik ez nuke esango dugu tximistak ez daudela, ez dialai. Egia dela eguraldia pixkat Oskar bitalainotuta dagola, baina, bueno, ikusi harko da. Bueno, hau ikusten nahi zeatenak YouTubeentzat, bideo hau hain ez grabatzen astelenean. Partidu ostegunean izan da, ez dakit segurazki ostegunerako igokoet, ostegunean igotago dala bideo hau, beraz. Ostegunean ikusten dezuten entzat, bueno, astelenean grabatu zen, asteleneko eguraldia hau ematen zuen, agian, eta segurazki ostegunerako uste desberdina izango dela. Baina, bueno, biztai alde batera utziz, kabinara pasatuko gea, eta, bueno, CRJ hau da, CRJ 700, eta, bueno, pixkanaka hasiko gea prozedimentuekin, bueno, itxaina, vale. Hasiko gea, vale, lehenko bateria piztu berdet. Komunikazioa euskadan, Donostiko eguraldia ez dago?
Bale, bestelaren ni atera behar naiz. Atera behar naiz, mendebaldera. San Sebastian ground November 8982 Alpha ready to taxi west departure. Hau berandu esan berko nioke, baina... Bale, 22 ematen dit, bale. Hori, ezke hori nahi nuen jakin, 22 ematen zinez. Bale, listo. Taxi to and hold short runway 2282 Hau Alpha. desaktibatuta daukat, bale, momentuz bai. Ground service... Bale, SRS... Honi mango jot. Aktibatzen da. Lurreko GPU-a martxan jartzen da. GPU-a da Ground Power Unit. Kanpoko pista jarkoet. Horrek azken finean generore elektriko bat ematen du. Non hegazkina izartzen dio ustet, ez nago zigur guztiz, baina elektrizitatea bentzea sartzen dio. Eta ustet baita ere sistema hidraulikora presioa sartzen dula. Eba. Bale, ja gertzen zait. Abaila bol dagoela. Listo, bale, prozedimentoa jarraituko deu. Fire detectiona eten deu, testa. Guztia ondo, behar duen bezala, eta apua pixten jungo geha. Lelego nahi maten diot, txaina. Bale, ez da, zerbaitetik ez da pizten, uste bug bat dala, hegazkinana. Hau berez piztutu beharko litzateke. Eta oin, bale, apua pixten jarri deu. Bale, bitartez, hidraulika 3A piztu. Eta oain, bi IRS-ak navigazioan jarri. Eta, bueno, orain jain behar deuna da. Hegaldia programatu behar dugu, ez? Horretarako, erakutziko izuet navigraf jarrikoet. Bale, bueno, gure hegaldi hau izango da. Mapa hau zea da. Aerobiatako mapa da, baina, bueno, munduko mapa hau da. Ikuste zuten nola Hondarribitik ateratzen gehan. Hegogetabia direkzioan ateratzen geha, beraz Donosti gaineti pasatuko geha justu, Igeldo gainetik, ezagun nuke, Urnietaraino aterako geha, Aberbidean Anoeta ikusi dezakegun, eta, bueno, gero Biarritzera juten geha, Biarrizko aeroportu gainean Waypointa daota, eta, bueno, hortik aurrera abiatzen geha, Bordeos gainetik pasatuko geha, Poitiers gainetik gertu, Toursetik ere bai, eta, bueno, Paris hemen eskuinean utziko deu. Eta bendik pipipi gora, Lille izango dugu baita ere. Eta, bueno, gero ja Gent parean ja gesten hasiko gea. Eta Eindhovenera, bueno, ikuste zuten Eindhoven Belgikako mugatik oso gertu dago. Eta Eindhovenen aterrizatuko dugu. Bale. Bueno, munduko mapa da, jarriko detena da enrute. Azken finean, askotan izan dut, hegazkinak airean juten dianean, bat, hegazkin hauek ez, bidaiaria da mazkietenak. Ez dira juten hau zein tokitatik, baizik eta errepide batzuk bezala asistitzen dira, eta errepide dira ikusten dituzuten linea hau dira. Orduan guk despegatzen dugu, lehenengo despegatzean ez dago linea hori segitzen, baina despegatze hau ere normatibizatuta dago, hau da, kurba hau existitzen da eta horretarako egina dago. Eta, bueno, gero ikusten zute ez, ja, ruta baten jartzen geha, hemen beste batera pasatzen geha, hau zan UN 857, gero UP 181, eta hola, juten geha, amaera arte. Eta amaerako prozedimendua aterrizajekoa ere, ikusten zute. Ez dago, rutan barruan ez dago, ze ja rutatik ateratzen geha, baina diseinatuta dagoen zea bat egiten dugu. Ibilbide bat egiten dugu. Ba, bueno, besterik gabe, hau kentzen dut, navigraf, jolaztera itzuliko geha,
eta ekingo diotena da programatzeari, bidaiatzeko, bale. Orduan pasatzen da hasierako posizioa, listo, jarrita. Bale, fly plana, irtera Lima Eko Sierra Oscar, hau da, Donosti, eta Eko Hotel, dala, Eindhoveneko aeroportua. Alternatiba da Eko Hotel Alfa Mike. Hau da, alternatiboa izaten da aeroportu baten demagun Eindhovenera goaz, eta Eindhoveneko aeroportuan zerbait gertatu da, eta ezin dugu aterrizatu, orduan aeroportu alternatiboa nora juteko aterrizatzera. Flight number uste sartutela 2-7, hau ez dio asko axola, baina bueno. Eta exekutu atzeko eman, bale. Orduan, sartzen dugu BTZ Biarritz dala azteko zuzenean, bale. Gero UP 181-etik, UP 181 bide hartuta, junbergea CNA-raino. Listo, ja pantalla ikusten zuten zea idala, aktualizatzen nahi dela. Bale, urrena UN 848-tik banadera. Txatean zerbait idazten bazute orain momentuan ezin dut letu, bi pantalla behar ditut eta. Bale, gero sartzen geha UN 874-tik Bamesera. UT 181 Podem. Bale, urren gorriera pasatzen geha. UN 873. Aber jartzen duten beldiraino. Aber jartzen duten momentua iritsita, modu honei jartzen dioten Simbrief, dala horri aldeat ibiltzen dutena planifikazioa hau egiteko, horrekin kompatibilitatea. Hegazkin asko hori ja jarri diote, adiez, esango dut, Larondero eta mairu, Airbusa 320ak Flybywarenak badauka sistema hau. Lumil. Eta UI 883. Eta baitare Cessna CJ-lauak ark ere badaukala zango nuke. Bale, denutera. Listo. Eta directo nikera. Bale. Bale, ba, momentuz hau da. Listo jarrita, sartu dugu. Eta bale, hau. Lehenengo datu batzut pasar ditut amendik. Orain momentuz hau ez dute beharko, segundu baten. Performance, bai. Guzti hauk ezartzen ditut. Listo, jarrita hau da. Informazio hau betetzen nahi nun automatikoki. Vale.
Cruising altitude, behiratzen detan horri aldean. Horrezan nahi du ze alturatan jungean kruzeroan. Vale, flight level. 360, hau da. 36.000 oineko altueran jungo gea kruzeroan. Vale, hau ondo da. Eta... Vale, listo. Vertikala... Transizio altuera... Epa, hau ez... Vale, jarriko izuet erakusteko transizio altuera nola egiten dan. Epa. Hau, ez aukeratu. Vale, bai. Orduan, Donostitik alteratzen gea, Donostiko txartak irikitzen dut, zidetara juten gea, irterak dialako. Gure irtera da, gizkiz banao, Biarritz. Ara aurkitzetan... Biarritz 2A. Vale, hortaz, hemen egon behar du Biarritz bat Z, bat I. Hemen, Biarritz 2A. Epa, hemen dago. Eta transizio altuera, hemen, 6.000 oinetakoa. Bale, orduan ikuste zutez, guk hau kurba hau esan dizuet. Kurba hau naiz eta ez egotea aerobia batean ez egotea normatibizatutako kurba bat dela. Eta, bueno, ikuste zute kurba hau hartu behar deu. Eta, adibidez, SSN-etik 3.600 altuera gutxien pasatu behar deu. Eta listo. Gero datu gehiago badaude, frekuentziak, Donostiko departure frekuentzia 117.9 da, Biarrizko frekuentzia da 114.15 da, Bilboko 115.9 eta bueno. Eta bueno, datu gehiago nahi dituzu, ez geanak sartuko, hortaz, ateratzen gea, eta transizio altura zen dugu 6.000. Vale, perfecto. Exekutatu gordetzeko gauzak. Vale, hori ondo dago. Eta, vale, jetxiera, transizio altuera, behiratu behar deu berriz nabigrafen. Ahi ez dezute ikusi. Jo, eski, hainbeste botoi dauzka jarrita, ja ligatzen nahi naizela. Vale, baina, bueno, 6.000 jarri simpleki. Eta, oain irikiko ditugu iritsierako txartak. Aterrizatu behar dugu 3. runwayan, ILSY-gan, eta transizio altuera, ba bera, 3.000, oso bajua da. Hortaz, hola jartzen dut, eta 3.000. Jartzen dugu, exekutatzen dugu, eta listo. Bien, egin da dago. Vale, egin da dago. Vale, oin Humbergeana da, flyplanera. Ez, barkatu, departure arrivalera. Eta, hori, apixka zoom egin godet, ze gutxiatzen zen. Runway eta biatik ateratzen gea, eta Biarritz 2A esan dugu. Listo. Exekutatzen eman dugu, ikuste zute kurba nola jarri den orain. Eta berdinen behar dugu, iritsierakin, non iritsiera izan behar duen next page, ILS03Y esan dugu. Eta bueno, nabigrafen dago, erakutzu dizuet, berriz. Iritsiera jarri detena da ILS3 runwaya Rusaletik. A ver, Rusal baldaon. Next page.
Bale, eski hau estarra da. HN, mitza... Bale, zuek ez dituzu ikusten, baina... Hau ez... Hai. Hau kendu... Ea mitza... Zen amendik. Bale, mitza aukeratuko dugu. Ondo bat orki guta. Bale, mitzatik... Eta... Karo, estarra ez dakit zein den. Haro jongo naiz behiratzen. Hau ez... Ondo datorren bat aukeratuko dugu. Epa. Hau ez... Hau ere ez... Ez tare... Hombre, hau izan ziteken baina ez. Epa. Nik usteat elzik aukeratuko dugula. Bai. Bale, elzi hause. Eta aplikatzen dugu. Exekutatzeko eman dihat. Eta listo ezarrita dago. Bale, horta zoen juten geha lexetara. Eta orain begiratu behar dugu, diskontinuitaterik dagoen. Baldin badago, konpondu behar dugu. Oso horrez konpontzen da. Hemen dago, lehenko diskontinuitatea. Gordetzen dugu. Bale, gehiago ez dago. Ez dakitena posible dan hemen jutea urrengo waypointera, baina bueno. Suposatuko dago ondo dagoela, egina. Bale, hortaz flyplana jartzen dut. Bueno, lexa jarriko ditut, zuzenean. Listo, hortaz hau programatu deu. Ez gauza falta zait bakarrik. Dela, bueno, gero emango ditu gute, eskuak kodea emango ditu gute. Eta behiratu behar detena da. Jo, etzatea ikusten jolasa. Baina, bueno, konfiguratuet. Eta azkenean behiratu behar detena da, navigraph jarrita, approach ILSI runway 3, frekuentzia da 109.75. Vale. 109.75. 109.75 gero jarrikoet hori. Bai, hori aterrizatzea guazenean jarrikoet. Bale, hori eginik... Bale, horri alde hau. Hemen checklista dauzkat, baina, 3 horri dia, bi aldetatik. Lehen horri alde bukatu dugu. Bale, hortaz hauek egine daude. Bale, hortaz hasten geha. Headina jarri berdet. 22. Listo. Headina 22 jarrita. Abia ura nahi dut
180 ez pasatzea. Listo. Eta... listo. Vale, ba, push bucket startupa hasiko gea. Vale. Hortaz lehenengo ateak itxi behar ditugu. Aircraft. Vale, atea itxi nahi gea. All passengers are aboard. Ladies and gentlemen, on behalf of the captain and crew, welcome aboard this flight. We hope you enjoy flying with us. Kamioia aldeiteko esango jau. We'd like to Bada. encourage all passengers to watch our cabin crew display the safety features of the Vale, ba, ja pixkana martxan hasi behar gea. Parking breaka on. Bikona piztu behar dut. Bikona piztuta. Navigazioan argia lehenagotik piztuta uki beharko genula, esango nuke. Baina, bueno. Kamera boste jarriko. Hemen jarriko dut. Left eta right boostak piztu. Vale, bleed balbula automatikoan, vale. Vale, hidraulika jarri behar da. Lehena auton. 3 on mantendu. 3B auton. Eta 2 auton. Baitane. Listo. Bueno, ikuste zute gauza asko papelai behira iten nahi nezela, esan dizuete. Egazkin komplikatua da, eta oraindik ez daukat hainbeste ibili ikasteko. Vale, parking breaka on. Repetikatzen da. Pushback clearance ez dugu pushbackik. Gurpietako txokak zeak. Kaltzatzen dizutena ez mugitzeko kenduta. Eta parking brake off. Bueno, ez dut kenduko motora piztu behar dituguta. Hortaz, motora pizten deu. Eskuineko motorra pizteko maten jau. Eta azten da, bigarren turbina martxan. Lehenare bai, pixkanaka. Horrela jarri behar da joysticka. Hala, 20 baino gehiago daunean. Zein. Epa, hortxe. Ui, uste zoratu dutela. Listo, orain pizten nahi da. Kamotik jarriko, Ikustu zute, eskuineko motorra martxan jartzen nahi da. Vale. Ahí da pizten. Ladies and gentlemen, please pay attention as we display the safety features and procedures of the aircraft in case of an emergency. During an emergency, Vale, azafata ahí da. with your seatbelt Azalpenak ematen. in the upright position. In case of a drop in cabin pressure, breathing masks will drop from the ceiling and should be placed over your head. If there is smoke in the cabin during Oin berdina ezkerreko bakin egingo deu. walkway emergency lights will display to the exits which are located here and here. In case of an extreme emergency landing, you will be instructed to get into the brace position, which is executed by placing your head between your knees with your hands over your head. We would also like to remind you that you should turn off all electronic devices. We thank you for paying attention during this brief Listo. presentation. Eta bain. Vale. Idelen daude biak. Vale, bai, biharmo motorra pizten nahi da. Eta parkamentuko zea jarrita, frenoa jarrita.
Bale, taxia hain aurretik egin behar deuna da generadoreak martxan daula behiratu, bai? X-Flow aurrai da manualean, Bleed Flowa automatikoan, bale? Apua itzali behar da. Bale. Eta, bale bai. Air conditioningen argirik ez duen behar. Eta anti-aizean dazpare piztu egingo deu. Ez dakite, bueno, lainoa dago, bati bat mende aldera, eta beharko dugu azpane. Eta, bale, guztia ondo. Hortaz, horre honei buelta maten jau. Bale, taxia egin aurretik egin behar deuna da. Hau jarri. Eta jaudan berrare bai. Stand-byan jarri. Bueno, piztuta barkatu. Hau hemen jarri. Eta gehiago zertzan. Bale, eskuaka gero mango igute. Bale, flapak sortzira. Berez jarri beharko genuke baita ere zea, trimeatu. Baina, bueno, ez dugu ingo. Bale, aktibatu behar dugu. Epa, armatuta. Ez erretzeko mezuak, gaur egun izaten dela mugikorra eta ez piztuta emateko. Eta gehiago. Bueno, ba, taxia inberdeu, ja. Eta... Bale, flight controlak behiratu ondo daudela. Bale, ez daudela ataskatuta. Koño. Idatzi eta ni hemen nago zatan, txiki. Ez neure munduan egon eta hanka zer urtean azpatzeko, iberdrolako supositera jotzeko asmorik bai, ez. Ez dena hilia da onditan sartzea. Gero nire irudia iberdrolai zeiten torrei jotzeana. Bueno, bazto zela lanea, bale, ondo segi. Eskerrik asko bazatzetik. Baina ez detorrelako egin goz denai nire irudia kanala asoziatzea atake terrorista egiten ditutela virtualkire, baina bueno. Zein behar nun. Bale, taxilaita piztu. Ikuste zuten lan luzea dela soilik hegazkina piztu eta martxan jartzea. Hau da. Zan dizutetek hegazkina bastantez komplexuagoa dela Airbusa baino. Parking brake, taxilaita piztu. Vale, listo. Bale, hortaz, zesan digu. Bale, hemen ez dago iaia Donostiko aeroportuan zeharik, taxirik. Txarrena, kamioi hau dagoela parean. Gainetik bazartu beharko du, baina zein godiu ba. Eta, bueno, hau jatzen gara. Hau iratu behar da. Epa, kendu.
Bale, frena jarra du. Jode, etziat jolasa ikusten, azelia da. Bueno, simpleki botoia sakatu ditu, asko sentitzet. Ja, nabi grafakin da dauka liada bat. Aspaldian gaina zuzeneko egin gabe. Orduan. Egin behartena da, oen permiso askatu. Torreakin kontaktatu. San Sebastian Tower, November 8982 Alpha ready at runway 22 west Eta departure. jarriko dut kopilotua hitzein dezala biak automatikoki izagin. Torre kontrolakin zebestela zoratu iten aizen beste gauza. Azken finean gauza guztiak bi pertsona dituzte, egiten dituzte eta bi pertsona horiek Cleared for takeoff runway 2282 Alpha. jode, pilotoa dira. Nik ez daukat, entrenamentu hori. Hore, itxoin. Ze piztu behar ditut argiak, eta, biko naiz. Estroboskopikoa piztu. Terrain radar piztu. Ez zena gogoratzen nuntz egon. Zeana. Esango dut. Honekin zan? Vale, tea, vale. Vale, listo, hortaz. Junberga pistan amaierara, pistan amaieran buelta emango dugu. Azpeare begiratu, inorra ez datorrela. Eta, bueno, ja pixka lasaitu da ez, guztia programatu dut, alare. Gauze asko daude egiteko, baina, bueno. Horren pixak gehiago, kaso gehiago inal izango jote estermina iberai. Eta, bagoaz. Bueno, bagoaz. Pistan amaira arte, han buelta eman. Hau jetxin goet. Bai, jetxe ingot. Bale, aztu zaidan egitea da, altimetroa ondo jartzea. Listo, jarrita. Beira, kendu ingot ze. Ladies and gentlemen, the captain has advised that we are now cleared for takeoff. Bale, zinturoiak. Zinturoia jazteko zan dut. Hori lehenautik gola bexatu behar nu, baina, bueno. Zatizuet, egazkin ontara ez nagoain beste hoituta, beraz, prozedimentuak buruz ikastea pixka kostatu egiten da. Bale, ondarri bian. Pistaren amaiera ere ditxikea, eta erre kopan behintzat onelako egazkin antzerako bat, bueno, ura, usteten Braer 160 edo zala, baina más o menos antzerako batekin Donostian aterrizatu zian, beraz, ez dakit. Gauza hori da, ez dakidala ze konpainiak inbiltzen dian, ze egazkin, nondik ateratzen da reala, beraz, momentuz onela inberko dugu. Urrengorako ikusten bat, noaindik ateratzen diala adibidez, ba, bueno, noaindik egingo tegaldia, nahiz eta noaingo aeroportuan idakidala ez dago ondo egin ja, hau Donostikoa bezala. Eta... Bale, ba... Listo, bagoaz.
take-offan. Vale. Rotate. Vale, bagoaz. Positive climb gorpila gora. Eta gauza bat ahaztu zaite egitea. San Sebastian Tower, November 89er. A2 Alpha continue for west departure. Altuera 11 mila jarri dut, bale. A2 Alpha, leaving my airspace frequency change approved. San Sebastian Tower, November 89er. A2 Alpha frequency. Epa, kamera zoratu da. Ah, karo bakitzeatik San zoratu. Sebastian approach November 89er. A2 Alpha is type 3 miles southwest of San Sebastian, 2,500 feet. West, flight following. November 89er, 82 Alpha, San Sebastian approach. Squawk 0005. Baina baldatu aldute. Squawk 0005, A2 Alpha. Vale. Momentotan itzultzen naiz. 82 Alpha radar contact 4 miles southwest of San Sebastian, 4,300 feet. Altimeter 29.85. Roger 82 Alpha. Vale, climben jarri behar dut. Eta bain jarri behar dut navigazioan. Eta jarri behar dutena da. Ez dago ez, abiaura. Abiaura behar dutena da. Igo 250 Ze 10.000 oina azpitik limitea 250 da. Taren bai. Bueno, ikusten zute, ez? Kamera jarri bertena azkarago. Gure azkina egan. Eta atzean Donostia, no, eta hemen Zubieta egongo da. Aber hipodroma hortzetan. Jode, bai momentan ez dut ikusten. Ah, bale. Hemen hipodromoa eta Zubietako instalazioak hauek dira. Gizkiz banago behintz. Mira, hau ez zelai kanpoa. Ez hauek ez barkatu hauek. 118.275. Hor daude zelai kanpoa. Madrid Center, November 89er. Eta hemen, eta hemen. 8,900 feet. Bale, baina buelta hartzen nahi da. Hor behan Zubieta, hipodromakin batera. Zubieta hau da, instalazio hauek. Eta bera Zarauz da. Eta gore ja. Gaizki edo ez dakit nun agertzen da, beraz. Baina goian dago zu ez? Hemen, epa. A ber, han goian. Goi barra hortan, departure lezo ipintzen du. Donosti jarko izuet. Aunque kontu zorain, lehenoko kagada berdina ziteko. Climben dago, bai.
Ez da izan despegerik ortodoxona, ze hegazkin honetan kostatu egiten nahi zait ikastea, normala da, hegazkin berri bada oso komplexua da. Baina, bueno, bagoaz. Eta ja, jarrikoet, bueno, 25.000 jarriet. Jarrikoetut 36.000 joan behar gehanak. Listo. Eta beno, jun daiela hegazkina pixkanak egotzen. Hirurehun jarriko eta gaura. Ladies and gentlemen, we are now serving sandwiches. Zinturoiana derrigortasunak kentzen dut. Bueno, ikusten zute, jaizkibel hemen, behan. Eta, bueno, ja lainoa dago. Beraz, laino artea sartzen dira. Bordeaux Center, November, 89er, A2 Alpha, 15,900 feet. November 89er, A2 Alpha Bordeaux, Center altimeter, 29er decimal A3, continue as planned. Bale, pare bat gauza dauzkate egiteko. Hau itzali, itzali behar ditut. Itzali behar ditun. Alpine 763, 8 contact Madrid Center on 118.275. Good day. for Alpine 7638. Ground speeda zenbateko da. A ber. Honena horrela itea, neuk zooma itea, vale, 201 ondo goaz. Altueraz nola goaz, ni izan nuke behar dana baino askoz gehiago goazela. Bai, 5.000 oin altuago goaz. Bueno. Odeietatik ateratzen ja, goian. Jode, tximista geure aurren izan da, argia bentzat. Hala, bagoaz bidean. Bordeaux Center, Royal Air Maroc 810 is passing flight level 3, 60 descending 10. Adion behar nahi, 36.000 ere izten geanean zeitu. Royal Air Maroc 810 Bordeaux Center, continue as planned. Esango dut. Abiadura azelera joa, eske ez dakit euskaraz nola zen, azrautela jartzeko behar den tokian. Bitartez konprobazio txiki bat. Ondo joa. Bale, ikuste zute, kolore aldatu diot goian. Goiko barra txuria eta berdea dago. Eta, bueno, berdeak esan nahi du, ibilbide osoan ze egin dugun. Ze zati egin dugun.
Eta, bueno, datuak leheno hasi naiz datzaten, ikuste zute departure da Lezo, irtera da Donosti, iritsiera Eindhoven, estimate, eta da, mandako joan eskustu hoxi izatea hitz hori, baina, bueno, da, estimate time of arrival, hau da, iritsierako ordu zein da, ezaguet. Iriste ordu predezitua, eta da, gutxora bera arratzaldeko 3 baino ora zulun, ora zulu uste dala Greenwicheko orduan, beraz, izango dala amendik ordu eta 10 minutura, hau da, gure Euskal Herriko arratzaldeko 5 izango dala. Egaldian zenbakia da AE 23 zenbakian inventatuet. AE jarri dut ze realak bastante bidaiatzen du AR Europakin, finalera bintzeta AR Europa, kopako finalera AR Europakin junginan. Naiz eta ikusi deten, justu Kadizerako egaldia etzela AR Europak nizan, zeakin izan zela. Air Nostrumekin izan zela, beraz. Hori jaztakit. Nola informazio hori ez daukadan, ezin dizuet esan. Hegazkina CRJ-7, bueno, berez, CRJ-7 da, baina, bueno, diminutu hori biltzen da. Eta, bueno, aldi uneko datuak, altuera ikuste zute 24.000 eta 500 oinetara gaudela. Kalkulu aproximatua teiteko gomendatzi zute eta altuera kilometrotara pasatzen nahi bazute zatiru itea dela. Hortaz orain 24.000 zatiru iten badezute. Ateratzen da 7, zerbait. Bueno, hoxe. Bueno, ez 7,0, 8, más o menos. Bueno, 25.000 gaudela 8, zerbait. 8 kilometroko altuera gaude. Ground speed da lurrarekiko damakiguna abiadura, 284 korapilotakoa da. Horrez dezute ikusten, baina nik, bueno, horrez dezute goian barran ikusten, baina hemen jartziko izuet. Gure abiadura match zenbakian, match bat da, soinuaren abiaduran goazela, match 0.7 bostean goaz, hau da. Gutxi gara bera, soinuaren abiaduran 3 laurdenetan gaude. Eta ero vertical speeda da abiaura vertikala zenbatekoa dan, hau da goraka zenbat agian igotzen, eta da minutuko 860 oineko abiaura, gutxara. Eta bueno, informazio hori aukaz eta pixkat jakiteko zuek egaldian ze puntutan gauden, eta gauzan doaz. Hau ez. Lainoa nahiko altua dago, Bueno, bitartez jarriko dizuet segundu batean. Hau kendu. Ahí va, hecho ya. Ez jo. Itxoin ze ez dakit eta ezotedetan liadan batein. Eltzik. Lex.
Ez, inket. Nagoen la puta, gezki zartu dut. Kamera gertuatu. Vale, hau horrela da. Nitza. Eta sartu behar duen Elsi. Bai. Bordeaux Center, Royal Air Maroc 810 is at flight level 360 descending 10,000 feet. Vale, bazparek konparatu. Royal Air Maroc 810 Bordeaux Center. Continue as planned. Listo. Vale. Vale, bagoaz. Uralde asko betu du hemen, behira. Eta segundu batean behiratuko deu, ze paretan guazen. Bueno, etxaina, segundu bat, ze garrantzitsua da. Gesten ari data. Vale. Jarriko izuet Navigraph. Eta behiratuko deu separetan guazen. Ba, behira, Burdeos gainean, orantxe frentean Burdeos izango dugu. Jolaza jartzen dut. Eta kanpako bizta jarezio. Ba, behira, Burdeos hausa. Eta, bueno, goian ikuste zute laurdena, bidaian laurdenetik urrutiz gaudela. Eta esan bezala, gutxora aterrizatuko dugu, ritmo honekin jarraituz gero eta arratsaldeko 3:00. Barkatu, arratzeko 3:00 Gorazulun, hau da, bizitzarrean, Euskal Herriko orduan, arratsaldeko 5:00. Azken finean ordu hori da, Orazulu da Greenwicheko ordua. Gu udarako Euskal Herrian Espainiarekiko batera erabiltzen dugun ordutegia da European Summer Time European Summer Time ibiltzen dugu. Hori da Greenwichekoa gehi bi, horregatik ipintzen du 3:00 iritsiko behala, baina benetako ordua izango da Euskal Herriko atzaldeko 5:00. Eta, bueno. Abiadura handian guaz, lurrarekiko 5 korapioko abiadura guaz, bastante azkar. Vale.
Hegazkin honen espezifikazioan arabera zango nuke match 0.78 dala abiaura maksimoa. Konporatuko dut. Vale, cruise speed. Vale, justu. Espezifikazioak. Ara aurkitzen dutan, onbaitan. Ez pentsa du gehienezkoa match 0.85 dela bai, baina Cruzerokoa... Bueno, konbertsioa berkot, kilometro horretakotik matchera. Zero koma iruruta zazpi, pintzait. Ez zango nuke, baina... Zango nuke 0,78 inguruan gehiago dala. Baina, bueno, eta masimidea iritsiten nahi geha, oain kontu zibili behar naiz azelera joakin. Eta bigarren horri hau egin deu. Ordenatzen ditut horria pixkat. Vale, hemen egin gotena da. Rango handitzen dut eta listo. Hortxe utzi. Gora igo. Arabia horrekin zegertatzen da behiratzea nahi dut. Speed itzali da, hori ondo da. Gorak edatua pixkat. Baina ez du maten asko. Bueno, vigilante ongo naiz. Laino pila bat, azpian. Saiatu naiz baitare aurkitzen hegazkinaren pintura izango litzatekena Europarena, baina ez dago. Bainok ez du egin, beraz ez dut aurkitu. Eta Air Nostrumena ez dut behiratu. Hori gero behiratu beharkoet. Bale, pixkana gabagoaz. Hau, behiratzea nahi dut. Kamaraz berdinak. Begira. Barriro haziak kamera berdinekin eta azuma egiten dut. Ematen du fletxa honek indikatzen du guzia abiauratan gauden. Naranjak, arrosak arrosara ez da, moratuare, lila kolore honek esaten du zen batean daukan markatuta honekin. Eta ero, hemen agertzen da linea justu ze honetan, horizontal honetan, gorago agertu daiteke linea arrosa bat edo beherago. Horrek indikatzen duena da ze joera daukan. Gorago agertzen bada, esan nahi du, abiaura irabazten ari gehala. Berago agertzen bada, abiaura galtzen ari gehala.
Itxoina, gauza beratu erdut, ze... Fuela... Karo, eske liada bat indet. Reiniziatzean... Reiniziatzean... Fuela ez dut berriz sartu. Ez dakitena nola ibiliko gehan. Erregaiz. Bueno, zerbait badana trampatxik egingo dut, eta listo. Airean repostatuko dugu, baina bueno, ez da zer hartatzen. Eta, bueno, hegaldiaren laurden bat egin da ja. Ondo guaz. Oeta ma 6.000, bueno, hor, oeta ma 7.000 agertzen zaizu zuei altueraia, bez dago ondo. Eta, bueno, lurrarekiko abiaura 500 gora pilokoa da, oso azkar. Bordeaux Center, November, 89er, A2 Alpha Flight Level 360. Izango izuet, kilometro ordotan zemadan. A2 Alpha Bordeaux Center, continue as planned. Behatziren 26 kilometro orduko abiauran guaz. Eta, esango izuet, bueno, lainoa dago, beraz gauza gutxi ikusten dugu. Bueno, Cognac izeneko herria pasatu dugu, azpian, eta Leste Poitiers izango da. Ai, ba, bueno, pixa partidu bat ikitzeitea tokatzen da. Nola ikusten nik partidua? Bueno, hemen ez dut ezan, YouTubera igoko dan bideo honetan, baina, bueno, bideo gragatzen da iraiak 13 astelenean. Beratun behar izan dut, zenbakia ez nintzen gogoratzen da. Justu atzo partida izan zen Kadizen aurkakoa, eta, bueno, Reala nola ikusi nun Real bat dominatzailea, baina kostatu zitzaiona oso atzean sartuta zeon Kadiz batei eskua sartzea. Bueno, esperatuako zen Kadizek horrela jokatuko zula, ze... Epa, mikroa jo diot. Behaien jokua hoxe da, atzean zai egotega eta kontra erasora jokatzea. Bueno, pasadat izan zen atzekoa, 80-ko posesio Realak. Eta egia da guk ez da genula, Kadiz ainatzen sartuta onda, asko kostatu zitzaigula, bueno, zeak egitea, saiakerak edo arrisku aukerak izatea, baina Kadizek ere zuen zer lortu hau da esan nahi dut. Atzean entzarratuta oten dan ekipo bat izan da, eta kontraerosora ateratzen dana, kontraerosorik iaz genuen ikusi, eta praktikamente partidua ikusi genuen ekipo bat bakarrik jokatzen, Reala. Esan dudan bezala ez genuen zen aukera asko izan, batipat lehenengo gola sartu artez genuen aukerarik izan. Egia esan aukerarik garbiena Kadizen zat izan zen, haienek despejatutako baloi bat zutoinan jo zuenean. Baina, bueno, bestela Reala oso dominante ikusi izan, eta, bueno, lehenengo gola arte izan zen, ez? Pase bikaina aritze luztondona defentsan bizkarrera, eta, bueno, Mikelen rematea killer baten burukada zen, oso ondo giratzen du burua, baloia potentzia emateko, eta, bueno, paseare oso ona da, baina buruz ondo egiten du. Eta ordundik aurrera ja partidu asko aldatzen hasi izan, ze Kadizek ja zion balio atzean entzerratuta goteak, aurrera atera beharatzen, eta espazioa sortu zian. Kadiz aurrera ateratzeakin batea, Realak aprobetxatu zuen zeiteko. Baloi atzean jokatzen zuen, oso atzean, Remirori pasatuta,
eta egiten zuna zen Kadiz aurrera atearazi, ez, atzetik. Horrela, utsuneak sortzeko aurrealdean. Eta, horrelako batean, ez dakit Sorlozi zeinek pasazion, Remiro bea ez ote zan izan. Baina, Sorlozi baloi bat iritzi zitzaion, nik uste buruakin ikutzen diola, ez naiz guztiz fijatu bideoan, baina ez da honuke buruakin ikutzen diola eta orduan defentsan gainetik pasatzen dela. Bea praktikamente atezainan aurrera zijoan, eta kala etorri zan, Sorloteko zondo sartzen du gorputza penaltia inarazteko, eta penaltia Mikele botatu zuen eta utz eta bikoa. Eta gehiago ez zen ez da gertatu. Sorlo gustatu zitzaidan, sartuz, denbora gutxi jokatu zuen erako zondo intzun, praktikamente berak sortu zuen bigarren penaltia ezerrezetik. Eta ez espero dut Holandara begira, Indovenera begira. Indovenera begira espero duana da Realak baitare saiatuko dela bere identitatea jarraitzen eta baloiaren jabetza gehiengoa izaten. Baina Indauen ez da izango Kadiz bat bezala atzen sartzen dana. Nik entzun dudanaz bentsat eta irakurri dudanaz Indoven Holandako talde gehienak bezala erasora ala juten dan talde horietakoa da, eta asko erasotzen duen horietako bat. Beraz, aspektu horretan Kadiz baino arazo gehiago sortuko diguzte. Baina egia da Holandako defentsak ere alaiagoa diala esan dezakegu. Orduan Realak aukera gehiago izan beharko lituzkela, eta ez lukela beste arazo izan behar, atera iristeko. Hortaz, nik 11koa segurazki errepikatuko nuke Kadizen aurrekoan, Kadizen aurkakoa ikusi dugunana. Bai, errepikatuko. Pentsatzen nintzen aurreko 3, baina bai, mantenduko nuke Portu, ikusi Barbarren etxean nola iristen da, baina eta gero egingo nukena Gebara atzo gustatu zitzean, denbora bastante jokatu gabe oteko oso ondo ikusi nuen. Ez dakit Zubimendik zerbait zaukan, naiz eta gero batera zan, baina, ipixate agian ikututa edo zean, edo, agian Imanolen erabakia zan plantillaren gestioa, atzo Gebara jokatzea eta adibidez Zubimendi jokatzea Indauen. Baina, momentuz nik uste taldea mantenduko nukela, eta horrelaxe. Nik espero PSV-ek ez dela hasiko bere jokoai. Oso arraro irutzen zait izango litzatekeela PSV-rentzat bere jokoari uko egin eta Realari planteamendu bat egitea adibidez atzo Kadizek egin zuen bezala, ez? Horrelakoa. Beraz ikusiko du, partido zaila izango da, segurazki nire ustetan Europako Ligaska honetako partido hori zailena da, PSV-ren aurka bere etxean, ze Monako zait irutzen PSV-ren kalitatea daukanik, are gutxiago zean jokatu genenen, egia da lagunartekoa zela, baina aurre demoraldian jokatu genuen Monakoren aurka, eta ez zitzaitan ekipo oso nahi irutu. Gainera, defentsan, beraien defentsak akazela harriak egiten zituzten irutu zitzaidan, eta bai, gero Ben Yedder daukate, jokalari oso dela, baina Monakoren defentsa irutu zitzaidan aurre demoraldiko partidu batik, ez pintzate, anoetan izan da. Bastante pobrea irutu zitzaidan Monako. Eta gero, Graz daukagu, Grazen aurkako 2 partiduak irazi beharko ginuzke, sorpresa handia izango litzateke.
Eta bueno, a ber zer dan. Nik uste Europa Ligeko talderik lehiakatu honetako bat izango dela. Ze lau taldetatik laua dia ezagunak, Gerrase beti horregon izan da Europan eta zea. Ohituta dago, Europan jokatzera ohituta dagoen talde bat izani. Baina, bati bat zea hoiatik, ez? Berdintasun hori PSV Monaco Reala. Baina, ikusiko dugu. Aber, garaipen batekin itzultzeapen Eindhovenetik benetan emaitza oso ona izango litzateke. Eta ligaska nahiko inkarrilatuta lagatzea, ze segurazki PSV da. Ez dut izango talderik onena dala, zen ere ustez Reala da talderik onena. Baina PSV ohituta dago ez Europan baizik eta Championsen jokatzera. Orduan, jokalariek badakite zer den presio guzti hori. Eta, nik uste aspektu horretan talderik indartzuena PSV bihurtzen dela. Orduan, kontuzibilidarekoa izango da. Eta, nire analizi xumea hori da. Reala jarretu behar du egiten dakiena. Eta ikusiko dugu ze iristen den. Bale, hain naiz behiratzen noiz abiatu behar gean bera. Abiatu behar geha denuten. Uste dut, oendik bastante falta dela. Baina, ikusiko dugu. Ega taldea honain dikire pixak kostatzen nahi zaiola, nik uste rodajea falta zakola taldeai. Aurre denboraldian jokalari asko ez dira egon, gero olimpiadak egon zian, gero selekzioen panoi hau beti ere mozten duna ritmoa, eta pixkan azkarria da, hainbeste selekzioen geldialdi oteani. Egia baitare euskal selekziorik ez daukagula, eta orduan horrek ere pixatza egiten dula, baina enaiz selekzioen futbol oso zalea. Ni klub futbol zalea naiz. Ez dakit, ez diote grazia handirik tapatzen selekzioen egia da, baitare, esan duan, ez? Euskal selekzioa inoiz ez degunez ezagutu kompetizio ofizialetan jokatzen agian horregatik dala, ez? Ez izate euskal edo ez ikustea selekzioen futbola hain erakargarria. Baina, zoritxarrez ez daukagu aukerarik euskal selekzioana momentuz behintzat, eta horrela jarretu beharko dugu. Ea ba. Arbean. Bale, nik esan dut, behan hiri handi bat ikusten da, eta, karo, Tours da. Justu horbeko hori, hau, Tours da. Jo, ibai bastante handia pasatzen da, Ba, bueno. Hegazkina, hau da. Hegazkin nahiko komplexua da. Azken finean, hegazkinaren prezioa naiz gogoratzen zen bazan, baina ustet ezaktu gien ez gogoratzen. Baina 45-50 euro balio ditu hegazkin honek bakarrik. Nik pirauta daukat. Hori, zan beharra daukat, ze momentuz ezin de pagatu
€50 hegazkin batean tiko. Egia da, simulazio aldetik da, sistema aldetatik oso ondo dagoela egin da. Agian garaztiegi da, dagoenare, ze study level bat ez da. Study level da, hegazkina praktikamente hegazkinen realaren sisteman berdina dagoena egin da. Simulazio kasi totala danean. Hau ez da, study levela nahiko ondo gineko hegazkin bada, baina agian gehiegi irutzen zait prezioa study level bat ez da nentzat €55. Egunen batean jartzen dutela eguneko €50 deskontuakin erosiko dut. €20 logiko erutzen zaite hegazkin honen atipatzea. Baina €50 edo €55 ez. Garestia irutzen zait. Eta ez nago prest hori pagatzeko. Are gehiago gaina hegazkin gehiago datozenean study levelak izango dienak. Ze behiratu behar nun. Vale, gure izango da ILS, hau. Vale, mitzatik gatoz. Vale, eta perfila 2000-araino jetxi bergea. 8 puntu batean 2000-araino. Vale. Eta lokalizarea onda 950 izango, vale. Hori gero konfiguratuko dugu, baina adion bergea, gozoetaz. €13.8 gauza behiratzeanet. €13.8 ongoaz banadera. Banaden frekuentzia hau alden. Ez da frekuentzia bidez ematen dunez. Vale, ba, orduan. Vale. Bueno, behiratuko tez, bazan, €13.8. Gero modifikatu beharko dugu jartzeko aterrizajekoan aterrizatze datuak ipintzeko. A2 Alpha contact Paris Center on 125.7. Good day. 125.7 A2 Alpha. Paris Center November 89er A2 Alpha flight level 360. November 89er A2 Alpha Paris Aldatu egin da. Center. Continue Ez as ba orduan bai. Baina, bueno, azkena jarri beharko dugu, geuk eskuz pentsatzen dut izango dala hori. Eta traffic on, above. Vale. Vale, hau da hegazkinak. Sistema hori TCAS da. Aireko trafikoa kontrolatzeko sistema. Aber, agertzen da mapan. Ez zait agertzen, besterik. Edo bai, igual bi hauek hegazkina dira, agian. Ba, behira. Horregazkin badoa. Eta beste hauztet beheragotik dijola, ez? Eta 6.000ko alturan. Bueno, hori nire parean da. Pixa da aurrerago da. Gu baino.
gertu on behar du. Ez zait ikusten. Sistema hori da, hegazkinak airean di justenean jakiteko beste hegazkina non dauden. Talkak ebitatze ditu. Bueno, nik esango nuke galdian erdia inda dela. Ondo legoke hemen berdeaz aparte nunbaiten ipiniko balu portzentaia. Hori oso ondo egongo litzateke. Paris Center Speedbird 2726 is at flight level 390, descending 10,000 feet. Speedbird 2726 Paris Center. Continue as planned. Parisera egia gertuatzen, eta Parisen nengoa trafikoa. Charles de Gaulena, bueno, Charles de Gaulle eta Orly bera ere. Alpine 363 Gauza behiratu ere, interneten. at flight level 370. Report them in sight. 82 Alpha traffic is 2 o'clock 4 miles at flight level 360 generic. Report them in sight. 82 Alpha traffic in sight. Alpine 363, 1 have the traffic. Epa. Vale, behiratu, listo. A ver. Vale, hori da, hona ima. Following 3322 traffic is 1 o'clock 4 miles at flight level 390 generic. Report them in sight. Ryanair 2928 traffic is 10 o'clock 2 miles at flight level 360 generic. Beste hegazkin hori gertu ikusten da, Hemen ez dut ikusten. Boeing 3322 traffic in sight. Atzean ez dago. Ryanair 2928 Euskala. traffic in sight. Bueno, YouTubeen ikusten dezuten antzako eta Twitchen ere bai. Oin zuzenoa pixkanak egiten hasiko naiz, alare. Momentu bat dator justu aldaketa asko ongo dianak bizitzan, beraz. Ez dakit agian orain esaten dut zehango edala. Zuzeneko egongo diala, hemendik aurre baina igual ez da ala. Ni saiatuko naiz bat. Baina bueno, ikusiko dugu, eta bueno, pixka eta aldatu dut kanaleko gauzak, zuzenekoa ikusi zutenak sarrera ikusiko zenuten, desberdina dela, izan dela. 82 Alpha traffic is 9 o'clock 4 miles at flight level 390 generic. Report them in sight. Hor dihoa gazkina. Ryanair 29028 Bueno, gauza ezberdinak egin ditut. on 119.825. Good day. Eh, 82 Alpha have the generic in sight. eta bueno, espero hor kanala mejoratuko dula. 19.825 Ryanair 2928. Eta bueno, pixa Flight Simulator horretik beste jolas batzu probatzeko dauzkagu. Aurrekoan Squad erosi nun. Is 11 o'clock 4 miles. Squad da simulatzea militar bat online ibiltzen zeana, FPS-a, shootera. Eta 6017 traffic is 2 o'clock 3 miles at flight Eta level nahiko 36. interesgarria da taldeka ibili bertzea, komunikazioa behar da. Ingelesez entzun beharko nazu, ze ez dut aurkitu zerbitzarik erderaz hitz egiten denik. Euskeraz oraindik gutxiago. The traffic.
Ojala existituko litzateke euskaraz zerbitzaria, baina ez dago, ez da erderaz ez dago, ordan hitza ingelesez ibili behar izaten naiz, ala nola hitz eginez. Alpine 6721, you are 3 miles Eta west. Climb and maintain 8,800 feet. Keep speed not above 250 knots. Expect high Eta, bueno, 09er. Left approach via Mopar transition. Hoxe, horri dutzen naiz, eta hori nahi dut baita ere karretzea kanalera. Vale, eskuinean Parista. Beira, non da hone gazkina. Beste kostatzen zitzaiguna ikustea. Pixatzea ikusten da, saltaka bezala difala, baina. Bira baina azkarrago nikoa, pixkatxo bat. Aurreratu egin dut eta. Baina, bueno. Txaina, za. Going to 125.83 Alpine 6721. Vale, baina ondo atzutet. Aurikularran entxufea pixat zea dauta. Ba, bueno, aldaketa datoz eta... Eta ea ba, ea ba. Alere, aldaketak egon da, aste bukaretan izango dut demora zuzenekoak egiteko. Gauza da, astean zehar izango duten demora egiteko. Segurazki... Bueno, ez dakit. Ez dakit. Ikusiko dago. Oraindik ez den nahi esan zer dan. Iristen danean esango dut. Baina, bueno. Eta hoxe. Kanala pixa mejoratzea nahi dut. Bai, eduki aldetik eta produkzio aldetik, bat bat. Produkzioana nik uste koskatiko naizela eta bueno, hori notatuko gala. YouTuberaren nahi ditutiko Flight Simulatorko bideoa baina pixat zehauak landuagoak, adibidez bideo hau igotzen detenean YouTubera oso desberdina izango da Twitchen ikusten ari ganetik. Eta baitaren nahi dut ikarri Flight Simulatorren hegaldiak, baina ez diana beti aerolineatakoak baizik eta orain Alpen, bueno, Suitza, Austria eta Alemaniaren aktualizazioa ondanetik haian Alpeetako bidaian bat egin dezakegu Flight Simulator beak ekartzen duna, mendi hartetatik. Entzun detenez nahiko ikusgarria dira, beraz planteatu dezakegu. Eta ero baitare hiriak ikustea, mundukoak. Londres, Paris, oso ondo daude egin da. New York ere ez behin junginan, baina bueno, hobeto jutea. Mara behiren naiz, egazkina ikustetan, baina ja desagertu da. Distantzia batetatik arutza zeiten da, egazkinak desagertu egiten dira. Esaten nahi nintzen, bueno, beste hiriak ez ikustean nahi dut munduko zehar. Zeatik, zehon. Vale. Argesten hasi behar ginean zan Denut aurretik. Belob ostean
eta denut aurretik. Vale? Hemen, belob eta denuten artean. Hasi behar naiz gesten. Beira ikusten da hemen, flight level 360, flight level 309 ja. Ez dakidana da, honek badauka navigazio vertikala. Hegazkin honek. Ez du maten. Hori behiratu beharko, navigazio vertikala bali mauka, gora eta bera egiten du. Momentu baten dagokion altuera berak. Ai, ama. Aizea edo atera da eta leheno iritsiera denbora estimatua zen, 3 zoze gutxi ora zulua, orain 3 eta 3 dira. Aizeak edo frentezkoko digu, abia ura pixka galduko genuen, eta orduan aldatzen doa hori. Descend and maintain 2,100 feet. Expect vectors. Visual runway 08 approach EZ170 tree. Fueling tree 322, contact Paris Center on 126.475. Good day. Orain eta mesen 1000 oineko alturan jutean, 12 kilometro inguruan gaude. Leicester hasiko da gesten. Eta aterrizatzen geanean, pantai erdian azalduko zaizue, interfaz goiko horrekin batera datorrena da. Pantai erdian azalduko zaizue, aterrizatzeko abiaura zein izan da. Hau da, abiaura vertikala aterrizatzean. Oin minutukotan ematen da, zenbat, hau bezala, vertical speed bezala. Zenbatean egin dan, aterrizaje hona izateko esaten dute 200 azpitik izan behar dela. Horren, zu ikusten mazute vertical speed minus 150, ondo aterrizatu dutela. Ikusten mazute minus 300 gor xamarra izan dela. Baina, bueno, esaten duten ez 200 azpitik egiten badezu, aterrizaje suabe izan da. Beira gertzen zait top of the zen. Mira, puntu honetan txe, hasi behar naiz jaisten, altu eraz. Air France 10 traffic in sight. EZ170 tree, contact Paris Center on 126.475. Good day. A2 Alpha, contact Paris Center on 126.475. Good day. Going to 126.475, A2 Alpha. Air France 10, contact Paris Center on 126.475. Good day. Hegazkin honen arrazoa behizu zela, gauza pila dauzkala eta ez dazkidala. Haian interesantea diana, pantaietan da jartzea, baina ez dakiala nola jarri. Edo ezaugarriak daudenak ez dazkidala asko. Zerbait, tapa altxatzeko aldin maukate, hori indana bezala, zen nahi du nahi gabe zakatzeko dagoela inda, eta hori sozio ikutu beharrez dana da. Zerbait kritikoa edo garrantzitsua dana da. Orduan ez dut ikutuko.
Leste da, Lesteko ordua, ze... Kurba hartzen nahi geha, gu hemen gaude, erdi-erdian. Urrengoa da Lumil, Roshan da ona. Gero beste bi oso gertu daudena, eta ja Top of the Descent. Eta hemen odeiak. Arraro, eta 6.000 oin ematea eta ez gehiago ematea gazkin honekin. Ez, konfunditu naiz. Cessna CJ6, edo CJ4ak indizkoetu naiz. Normalenarekin 52.000 horrelako zerbait ematen dizute. Gure jet pribatua da eta errezigo daiteke. Altuera horietara. Hale, bigarren pantailan ja aeroportua ikusten dugu. Hor barruan da, aeroportua. Rai hau ikusten mazute da... Abera... Agatzen da, hemen... Ez ja, jundata. Baina, bueno... Demagun ni, 36.000 oinetara nijola. Eta esaten dio dala, 35.000 jesteko. Kurba horrek, roxa horrek markatzen diana da, ze puntutan iritsiko naizen 35.000 horietara. Demagun, Lumilen parean koinziditzen badu, esan nahi du, Lumilera iristen naizenean, egon naizela orduntxe justu 35.000 oinetara. Hori nahiko interesantea da, erakitzeko ze noiz jetxi. Eta bueno, hemen dator ja, Beloven ostean hasi behar gara jaisten. Eta, dauneko aeroportuare debaldeko mod bat deskargatu nuen, Donostiko aeroportua bezala. Saiatuko naiz bi aeroportu horiek behan uzten, deskargatzeko horri aldea, bi horiena. Baita ere Donosti ikusiko genuen, despegatzeakoan, eta hori ere zehatuko naiz beheko kutxan izango zute. Flight Simulator baldin baukazute, modo horiek instalatzen baituzu. Donostiko aeroportua eta Eindhovenekoak ez dute asko eskatzen ordenagailu aldetik, eta ez da memoria aldetik. Donostiko eraikinenak eta, hori ja bastante potentea da. Egia rekomendatzen du, eta ados nago berarekin batea, gutxienez edo 32 GB RAM izatea, Donostian ondo ibiltzeko, aparteke ordenagailu bat Flight Simulator ondo manejatzen duna. Oso ondo dagoen da, barbaridadea da ze ondo dagoen da Donosti, beraz, gomendatzen dut 32 GB RAM izatea. Norbait esan baitaritz, nik ez dauzkat 32 GB RAM, 16 dauzkat, edo 8, nibli halko nuke Donostin. Ultra mintzat zeuru ezetz. Ultran ez bada, 16-kin bai, 8-kin zeurazki ez. De hecho, 8 GB RAM bakarri baldin baituzu jolas hau ibiltzera ez dizu gomendatzen. Ez modekin, mod gabere. Jolas honek rama barbaridadea berdu. Eta... nik nabaritu nun leheno 16 dauzkan, eta 16-kin ibiltzen itzan. Eta, ez dakit, simulatzeak 13 GB kontsumitzen zituen demagun. Simulatzeak, gehi sistema operatiboa, gehizea. 13 GB kontsumitzen nahi nintzen 16-tik. Eta 12 jarren dituen, eta ja pasan ditzen 13 izatetik, momentuan
ba 15 gaude. Eta ez da, normalean hainbeste ez da kontsumitzen gauden tokian. Orduan, esan nahet, jolasak nik uste detektatu iten du zenbat memoria daukasun da horren arabera ba, parametroatzu zeiteitula. Nik uste errendimenduan mejoratu intzen dela rama igotzeakin batea. Ez nuen RAM azkarragoa edo erosi, ni akila ala abiaura berdinekoa, baina kantitate gehiago bai, eta esan nuke horrek afektatu iten dula. Ez dakit nola, esan ez dakit ze arrazoi onda egitegen horren atzean, ez luketa berko perez, teorikoki ez lukean beste berko, baina bai, notatu iten da. Eta besterik ezin dut zan. Eta enbetena da, ja prestatzen jungo gea. 125.0 for 82 Alpha. Brussels Center, November 89er, 82 Alpha flight level Simulatzea zoratu inda. 360. Brussels Center, November 89er, 82 Komunikazio Alpha. zoratu india. Request clearance to transition Charlie airspace. Bale, momentuz ez du zer Cleared egiten. through US Charlie eman behar diot. airspace, 82 Alpha. Vale, top of descendean emango diot. A ber, jartzen dizuet navigraf. Star. Gatoz gu Elsiketik. Transizio altuera 3000 zan deu bai, ondo jarri deu. Eo gira. Baina negaz gehiago ez dit izaten, listo. Eta hau jartzen dut. Un mitzatik etorriko gea. Eta mitzan ipintzen du altuera zein izan behar duen, ez. Baina, bueno, nik uste 5.000 alimadia, mitzan 3.000 egon berko inatekela ja, altueran. 3.000 honetara, iristeko puntu honetara, ja 2.000, eta 2.000 gaudenean biratu ingo du gazkinak, eta ja lokalizadorea jartzea, 9.75 eta aterrizatzera. Jolaza jartzen dugu. Top of descent Leicester da. Behiratu merkoet, hau ondo jartzen da. Egun da 9.75. A ver, hemen ikusi ezaketa. Portzueto, egia, erregaia... 4.000 kilo sobratun zaigu, bai. Bale, orduan ondo gorde da, leheno. Bale, denut, bueno, ja gestionazio behar ginean. Hor. Altimetron jarri.
Momentu zola, zerbait. Mila eta bosteun. Jetxiko geha 15.000-era. 14.000-era. Hasiraten. Baian azkarra jetxi behar geha. Hiru mila jargoet. Leheno esan dizuten nahi ikusten raia roxa txiki bat dagoela zurien gainetik horzen nahi du abiaura irazten eki gara pixa. Gara, ben jakiten ez kanamila dagoen. A2 Alpha, traffic, in sight. Jetxiko eta ja 3.000-era. Gara, hemen denut hau saltatu ezela egin du. Bueno, saltatu ez du egin, baizik eta lehenagotik hasi da kurba hartzen. Eta... Claro, nik era saltatu, bueno, saltatu. Elsik, mitza horrengoa, bale hor dago. Era EBBR Bruselas da. Por ahí Bruselas dago. Me gusta aerofreno pixaten behar deula. Ardira. Abiaura galdu ezagun. Ongi jore bai. Bale, ikusten aizate, ez? Aizatik ground speed honen bosteun ipintzeit. Ground speed laren da malau danean. Hazenet, hemen goian. Nik uste torik izki da hola. Vale, berreunda berrotamarren dago. Bueno, berreunda berrotamarren goaz, maz gutxi ere bera. Jetxiala airearen presioa dentsitatea handitzen da, orduan gehiago frenatzen jongo gea. Uste da aeroportuan inguruan buelta oso ematen deula. Geizkiz bano. Rangoa jasten du bat. Nik ustetik top of the 60 baino lehenagotik hasi erginala jasten.
Hala. Bai ez, buelta egiten dugu, eta gero aterrizatu. Hori ematen duentzat, pantalla hortan. Arrabeten zaidana, goiko barran, oraindik bintzen du laurden bat falta dela. Nik uste gutxiago falta dela. Bastantez gutxiago zango nuke gainera. Baina, bueno. Beira, hola, rekto jungo gainake, mitza parean jetxiko gainateke. 3.000-ra. Hortaz, kurba hau hartu behar dugunez, itzuli hau, lehenagotik iritsiko 3.000-ra. Gauza da, 10.000-ra inguratzen egeanean, minus 3.000-an ezin gau jun. Minus 2.000 inguruan. Ze 250-tik ezin geha pasatu. Bueno, 250 eman dago. Bai, ezagun nuke buelta egiten deula. Eta aterrizatu. Arpista... Agian hau da? Auskalo. Hora, 14.000 ja, 13.000. Mila. Honen egotena da 2.000-ra igo. Abiaura galtzen hasiko denez. Listo, aerofrenoak entzaitut. Hola, ondo goaz. Eskarrera biratu. Vale. Bai, aeroportuan inguruan buelta egiten dugu. Eta gero etortzen geha. Beraz, aurrean izan beharko litzateke 129er aeroportua. decimal 325 for A2 Alpha. Velvet approach November Orain 89er mentuz A2 ez da Alpha ikusten. 10,900 feet. Hola. 122 decimal 1 for A2 Alpha. Approach November 89er A2 Alpha 10,100 feet. Abertzen dan aeroportua gurea. EH hemen. Eindhoven. Full stop landing. Tower November 89er A2 Alpha is 17 miles southwest 9,500 feet with Mike to land. Argia piztu. Hau ere bai. Fly straight in runway 03 A2 Alpha. Vale. Honen rangoa jetxi. Honen rangoare jetxi bat.
Erreferentziako abiaura zenbat da? 150, bale. 150-en aterrizatu behar da gutxiena gara. Aerofrenoa jartzen nahi dut makaltzea, ja. Gertu txamar gaudu eta pistatik. Mira, pista hor da. Hemen aterrizatuko da, baina lehenengo behar dugu itzulia. Eta hemen txe, Eindhoveneko pista hau da. Vale. Epa. Milara jetxukoet. Ze mitzan egon bergea, 3.000. Ez lehenagotik albada ez. Martxa aterrizatuko dugu, hemen dipixatera. Pista horretan txa. Karo, eske, bugeatuta daune sistema, eta ez dakidan ez ezaten aizadan. Ze presio jarri behar da. Trukoa egin da, enberko, B eman da, B botoia eman da. Eta goiko garrak ipintzen du oraindik tarte harba falta ala, baina ez, ja bertan gaude. Vale, flapak batera. Ez da hause dan Eindhoven. Que por cierto, Herberetako aktualizazioa egon da, agian estadioa egin da, gero jongo gara, aterrizatuta ero jongo gara behiratzea Google Mapsen behitukoet, non dagoen estadioa, PSN-erena, eta ea egina da hon. Eta hartara ikusten dugu pixet. Hale, kurba hartzen nahi gara. Vale, azkenen segundu bat emaitzen dut. Egun da behatzi puntu irurotan agost. Ahi ba. Zertan ari da? Behatxe bosten dira eta mala. Zoratu inda. Esku zein beharko dugu. Ea. Ez eskuinatik... Bueno, ezkerretik ebali dait. Ladies and gentlemen, we are about to land. Please remain seated until we have stopped. Vale, aterrizatzea goaz eta zinturoia jantzi behar dituzte.
Ai. Baira, 109 jarrita dago. Bale, hortaz, jartzen garen pistari begira, aktibatukoet approach eta aterrizatu beharko, bueno, descenditu beharko litzateke. Bera bakarri. Aeroportuan utzi da. Clear to land runway 03. Ontsa datoz bueltan. Aterrizatzeko baimena eman diate. Airbusakin perfecto eta errezen gonu, baina sistema honena gauzain bestein berdia eskuz. Hegazkin hau ez da pertsona batek ibiltzekoa Flight Simulatorren. Edo oso ondo jakin behar duzu ibiltzen. Asko ibilita, gero, ikasita ero. Ni maila hori oindik ez daukat. Hola, eta honera. Hau da, hegazkin bat bi pertsonan artera erabiltzeko. Bizitza realean bi pilotu jute zerbaiteatik ez, baina Airbusak aldibidez Airurun daugeiak gehiago permititzen du prozesu guztia pertsona bakarrak ematea. Baina bueno. Eta baita ere asko zotoak, Airbusakin ordu pila bat eman ditut hemen. Bagian 200 ordu sartu ditut. Hegazkin horretan, orduan bastante kaio hartuta daukat. Bale, oin jadina aldatu hor da. Navigazio piste bat. Bale, jungo da. Ulertzet EH 583. Bale, itxoin, jadina jargoa momentuz. Zate, zoom gehiei dauka hegazkin honek. Kamera, biztan. Hori, eran batera soluzionatzen detan. Gurpilak atera ja. Vale, flapat topean da mazkit.
9:30 jarrita ondo. Eta bain, navigazio jarrikoet. Eta pistara abiatuko da. Era, pista. Listo. Vale, biratzen hasi da. Hor ikusten dugu aurrean, non dagoen pista. Eta approach aktibatzen dut. Bera azten dan gesten. Ez dela eskuz egin beharkoet. Ez da zaila eskuz egitea, baina sistema automatikoa izatea beti asko esoeto dago. Vale, papian ja zuri bat agertzen da, bi zuri eta bi gorri daudenean, gestionazio beharko litzateke hegazkina. A ber, bi zuri eta bi gorri jarri dira. Bai, hasi da, beira. Minus 0,4, minus 0,5. Listo, bagoaz aterrizatzea. Polikitu. Berak aguazela bi aurra hartzen duta. Bale, ba. Hau da guztia. Goiko handik ataskatuta dago, ze beira, fijatu. Alt horren parera iritsia eta ez toperaino, beraz. Nik uste hor zea berdala. Zuzendu beharra dukatela. Espero goara hunda ez ematea. Kaso horretan 4.000 altura jartzen dut. Goara hunda eskatzen bai dute itea. Bale, bi zuri, bi gorri. Horrek esan nahi du ondo bazela. Abiaura kontrolatu, egun dago jazpitikoaz, pixat ezkarra bajun berko gainateke. Listo, horrela xe ondo goaz, beraz. Usten deu. Ea ba, aterrizajean nola juten den. Zaiatuko nahiz ondo egiten. Baina hori beti, baina ono. Jokalariak erosi iritsi iztela. Realeko jokalariak endo benera. Ez dio nahi, inori lesiorik eragin pistaren aurka kolpea eman dugulako. Portzertuan jarri berdet. Hau, hemen, eta... FPS-a gesten. Vale, pilota automatikoa desaktibatuta. Sync rate ateratzen da, seinalea. Lur efektua. Egun da eta maxe, bueno, ez dago bezki. Oituta ez nagoen hegazkin bat izateko.
reversa jarritut. Baina utzingo korritzen, pixat, hegazkina urrengo irteera iritsi arte. Urrengo irteera jada. Ai, jarri date. Urdina. Ez nuen nahi jartzea hau, baina bueno. Eman dieten ez? Please remain seated until the aircraft has come to a complete stop. Abisua, eserita hon behar da beti hegazkina gelditu arte. Gomenapen berra ematen dut. 121.9 for A2 Alpha. Baita ere, bidaiatzen aizatenean autobusean edo trenean ere, A2 Alpha request taxi to the gate. adibidez zela beti jartzen dut. Taxiing to Gate Sierra Tree via taxiway Em, A2 Alpha. Zoritxarrez izan zen istripua esango dut. Galizian izan zena, abiadura handiko trenak izan zuen istripuan. Esan zuten ez jende asko jada tente jarreta zegoen trenan geltokia gertu zalako. Eta eserita hon bazen bere eserlekuan biziak salbatu izango ziala, eta tontakeria horrelako bateatik 2 minutu aurrezteatik, ez da 2 minuture, zeurezki minutu bat ego eta marzeundu aurrezteatik zure biziana. Beira, arriskoan jartzen duzu eta tontakeria horiek ez dia egin behar. Honena zailagotea da, gelditu arte. Eta listo. Eta kamioi hau ez dakitze boikoteatzen nahi zaidan, iritsiera, oze? No, barruti bazatuko gara. Eta Eindhovenera iritsi gara, Donostitik, Realeko jokalariekin. Ezkerrera esaten nahi zai pixkat. Poliki. Listo. Parkina jartzen deu. Bale, botoia ondo ez dio sakatuta abiatu inda, aurrera. Bale, zinturo ere ja. Aterrizajeagoa itzali. Estrauzkipoka ja lehenatik itzali hartu, baina amazta dauzkate egiteko, zoratu iten ez. Taxikoa itzali. Eta... Bueno, motorrak itzaltzen jongo naiz. Horretako hau, horra. Hau, horra. Eba. Abisoak atatzen zaizkit. Eskaera eskatuko dugu. Zatik ez. Ramp connection. Ground November 89er A2 Alpha. Ez da bietatik izen izango, pentsatzet horia izango dela. Bai. Bestea dekorazioa da. Eta listo. Nolaz dago hemen maletarik eta zeharik, teoria mentzat. Ground November 89er A2 Alpha. Could you please send a ground power unit? Eta, maletan ere. Ground November 89er A2 Alpha. Could you please send the baggage? Geizki dago altuera. Hori horrena. Aian oin askotan egiten du, Flight Simulatorren. Etortzen da geizki eta ero pum! Kolpera egiten du. Baina hori geizki dago, zuzenean. Bale, kenduko etordun hori. Ground November 89er A2 Alpha. Nola, egazkina berak ere atea rampaukan. Egia, gainera ez da behar, rampa aldin baukazu. Bale, hortaz. Lurreko power unita agertzen, baina motora itzali da. Eta zaunuko energiare bai, bateriatik gaudela. Ba, listo, hau izan da guztia. Egaldia.
Amaitu da, egaldia. Bostetan zeon iritsiera anuntziatuta. Ez dakit noiz aterrizatu den, bueno, goiko hori bugeatuta jarraitzen du. Baina, bueno, engotena da hon ja, kendu ingoet. Vale. Eta behiratuko etena, flapak altxatzea, aztu zait, kagazara. Bueno, ezin ditut. Zer dan ohitura falta egotea, Zeatekin. Hegazkin batekin. A ver... Honela... Ba, bueno, Endomeneko aeroportua... Honela iritsiko dia bihar. Bueno, biharrez. Bideo ikusten nahi batzate YouTubeen gaur iritsiko zian... Edo iritsiko dia jokalariak. Eta... Barrutik egin da da? Ez. Horik egin eskatzea da. A ber, debaldeko mod bat da. Zehar ezin dia guain. Ba, bueno, egaldi hau izan da, ez dakia nada lehen esan duan bezala realeko jokalariak zean Donostitik aterako dian, eo noaindik Iruñatik aterako dian, hori da duda daukadana. Duda daukat baitare agian Forondatik izan daiteke, Gasteiztik. Baina, bueno, nahiko zauruna onera iritsiko diala, eta oin behiratuko deuna da, Endoven, mapatarako naiz, eta aeroportua bilatukoet. Eta gero behiratuko tena da, estadioan undagon. Vale. Bale, Endoveneko aeroportua deurkituet. Bai, irian alboan da. Eta... Endoven... Jo, nola da. Bueno, Endoven PSV jarri eta listo. Philips Stadion. Jode, hiri erdian dago. Vale, justu jumar naiz, mendebaldera. Vale. Hortaz, kamaran abiaura aldatukoet. A ber, estadioa ikusten da. Nola Holandako zein zuten mapa egin zuten pertsonalizatua aktualizazio bidatez. Nahiko nuke behiratu ea estadioa egin zuten kasualitatez. Bale, behira, hortxeo. Estadioa. Ez dakit egin da ono planoan. Ez, ondo da behin da. Ba, behira, PSV-en estadioa. Hau bai, ez dala... nola da? Pertsonalizatua mod bat. Hau, jolasak bera dakarkiena da. Hau bai, izango nuke etxeak eta ez diala errealak, izango nuke. Baina, bueno, PSV-en estadioa, Philips Stadion, gaur hemen jokatuko du, Europa Ligako lehenengo... Agar nuko jokatuko da. Amentxe. Ba, amentxe jokatuko du Europa Ligako lehenengo partida, realak, bueno, sorterik onena opa diot, noski, realeko naiz da. Eta garaipen on batekin emaitz on batekin iristen gean, garaipena izango litzateke emaitz bikaina izango litzateke, partido oso zaila izango da, PSV talde ona da. Eta bueno, ba, besterik gabe, egon zerten nahi eskerrik asko. YouTubeen ikusten nahi zeaten hoi
bueno, espero gustokoa izan dela bideoa, zerbait ezberdina egin dut eta. Normalean igotzen ditudan zuzenekoetatik aparte. Eta, bueno, baita ere YouTubekoei gogoratzi, zerbait zuen iruzkina behan utzi dezakezutela, eta informazioa etzango zutela kutxan. Eta, bueno, nire Twitch kanala zuzeneko egiten dituanak, bueno, nire izen berdina, YouTubeko izen berdinak da, TeProDJH. Eta, bueno, besterik gabe, agurtzen gea, Eindhovenetik, Reala ekarri dugu Europako partidua jokatzen da, eta ondo izan, agur.